Kaixekipo, zer mozodete? Bueno, gaur egun super berezi bat da. Bisitatxo bat jasoko dugulako hemen gure kanalean. Eta nor, ote dator, orain ikusiko dugu. Askotan, nire lagunek galdetzen didate, ean hona parkatu dezaketen doan Iruñean. Pues bueno, erakutsiko dizuet orain. Biurdanaren parkera jaisten, hor dago Biurdana institutoa. Hemen daude suhiltzaileak, ba hor dago parkin disuasorioa. Bueno, ekibo, ya elkartu naiz norekin? Kaixo, Jokin! Gure lehenengo geralekoa izango da, osaltzera joatea. Agosia! Eta hau da, Jokinek jango duen guztia. Ez dit, ezer utzi eskatzen, ze hau da beraren zat. Bandana! Hainbesteko estanda daukazu. Ia sanez. Ez dakit nerea ere jango deten. Baina, bueno, bizitza alako xea da. Salduta, bagoaz, pixkat kiskaltzen, baino bat hartzera, ez dugu esango nora. Ez dugu esango nora. Ze, klaro, denez norbaitena. Aia, matxo maitia. Baina, bueno, hori, bagoaz, bainatzera, bainatu nik baldin baduzte, Nafarron baduzte, pues aiozko urtegia. Edo, ibai edo errekaren bat. Baina leku hau da, secret. Secret, top, top. Top, top, secret. Flipaz, gauza bat. Eta ez du balio galdetzea Jokini, ze Jokinek ezakin noragoa zen. Ez, gidatzen nahi nahez, baina ez dakati behiarik, oza. Hemen, hau da, Tesla bat bakarri doa. Baina, bueno, gaurko plana da, hori. Buitxu guardia zibila. Gosaldu. Orain, baina... Saldu ja gaurko plana ez. Bai, baina egin duguna. Baina bat hartu, gero voltatuko gara bazkaltzera. Zalantzak ditugula nuen bazkaldu, bueno, ez. Bai, zakegu. Eta gero atxaldean... Atxaldean sorpresa. Gertatuko da gauza super guai bat, inoiz ez zaidana pasatu. Aia, ma kristumeroak, txokorra! Eta hon hori, ja, utziko dugu hau ze, gaude kiskaltzen eta behar ditugu lehioak irekitzea. Ale, agur, agur. Agur, agur, agur. Ari da, agobiatzen. Ez, beruak al baina jazta. Aia, ma, eske bakizu ezer, dakagu aize gukitua izorratu. Eta orduan ba, ba bizitza. Aizea ez da bat ere gokitua, kutxo honetan. Bueno, kuadrilla, ja, baino hartzetik, bagatuz orain bazkaltzera, ona El Mariachira ezagit ongo ikusten den. Mexikarra, eta nik uste dut, oso goxoa egongo dela, begira, orain erakutsiko dizuet, zeon jateko. Venga, listo. Buah, mucho gusto ha dado. ¿Qué pasa, da? Amacho, mi tía, mañana se hinchura con la boca en esa pintura de arriba. Sarriko gara. Hala, bagoaz jatera.
Kriston beteka da. Bazkaldu dugu, atze beteka da, zegoxoa ez egon. Kristona oso oso ondo gana. Eta orain, postrearen bilagoaz, izozki bat hartuko dugula. Non? Larramendin. Baina, badaude beste aukera gehiago, baina niri gehiago gustatzen zaidala Larramendi eta gero Nalia. Nik hori ez dut ezagutzen, nik beti hartu ez Larramendin. Ba, Larramendin hartuko duzu gaur ere. San Jose plazan gaude, Oratze kalean Iruñeko katedrala dago. Eta, bueno, erakutsiko dizuet Iruñeko txoko bat. Ez dela ohikoa, irekita egotea. Eta da, Salsi Puedes kalea. Eta da, la calle Salsi Puedes. I entra si te dejan, ze normalean ikusten minuzen bezala. Berja hauek daude itxita. Eta ez ditara barrura sartu. Beraz, Iruñera etortzen bazarete, etorri kuskusiatzera ea irekita dagoen edo ez. Eta hemen atze kaldean, aukera balde maduzu esartzeko, bago konbentu bat. Nik dakia da konbentu bat zen lehen. Orain, ja ezak. Zeiru ditu zaizu. Joder, ba, oso polita sartu geha, baina baina ez dakit ateatzerik izango duten. Claro, ze, la calle Salsi Puedes y entras y te dejan. Zali zurira etorri gara, ze, ez dakit ze bero egiten duen, baina hemen gaude freskotxo, ez dakit zeo zer entugo nauzuen. Baina hemen ez dakit ze demontre dago, karrera, vuelta a Iruñera. Edo, buelta Iruñeri, eta horrein papatean denak bueltak ematen. Bueno, baina hori, bagaude xuxira jolasten. Eta, jaz gaude bakarrik, bi! Horrein gaude, iru! Iru, iru! Iru, bueno, ba hori, a ber. Banoa ikustera zen kartak ditu da. Ui, hau, hau, egin behar dutze beste lartuko du jokinek eta... A ber, ekipo, zalantza bat daukagu. Osa, badago begiko izan. Izan dela atsegin izatea. Baina begitan izan, bai, begitan zer da? Horia. Utzi iruzkin eta. Eta kamiseta zanala. Baina ma. Jokin, ez duzu egin. Bueno, ba. Kamiseta zanala. Ba, gode, bueltatxe bat. Egiten eta egintxe gaude Udaletxe plazan. Jakin nahi duzuen nola grabatzen den TikTok bat. Bueno, jokinen kasuan. Zer egin behar dut, ez gerre? Ez gero agertuko zera eta kaixo esan gozu. Jasta, osea, enfokatzen zait, osea, etorri eta kaixo. Urduri dago. Amar, ordu beranduago. Ai. Kaixo! Iruñan nago eta mendakazue espero zenuten crossoverra. Eta espero zenuten crossoverra. Hala, ya está. Ay, baño, qué ilusión, suelen TikTok en el momento. Claro, bueno. Está YouTube. Atrás que sale horrela, eh. Es bacano. Ya está, se lo echa. Oye, ¿probes tú? ¿Egin promo? Sí, sí, es tú, te cerres de aquí. Amechín. Zer esan aldezaket. Ametxin TikToken eta ametxen podcasta YouTube. Eta zuen ametx oberenetan. Oh! Wow! Ni Jokin Pa. YouTubeen noizbenka, igual urtean bitan edo. Eta TikToken noizbenkaren. Bizitza. Period. No, kaixo sexis. Hemen arkakuso editorea. Kontua da konturatu nahi zela bideoak ez duela itxierarik eta bueno, hemen txenago ba, bideoari itxieran bateko esatea oso egun polita izan zela bereziki uste dut ez zaidala inoiz pasatu ikustea bi pertsona elkar desvirtualizatzen ze beti izan naiz ni ba, beste pertsona bat desvirtualizatu dudana eta oso oso guai izan zen ikustea nola besarkatu ziren ametxeta eta Jokin, eta wow, oso egun polita izan da, eta espero dut hemendikan gutxira berrizolako bat bizitzea, eta ea ere ametxekin bideo bat grabatzerik dudan. Nik uste dut ideia bat dudala, proposatu beharko dio dela, baina hori. Eta hausi izan da guztia, oraindik arpidetu eta ez bazo dute arpidetu, gustatu bat zaizuen like eman, zuen lagun artean eta familia artean zabaldu, iruzkinak utzi, eta horregor arte, agur, agur, agur! Euskarari eman dio
beti plazara, berzekien dekreste zuten.